Zeharrego, 6. domekie, gaur esku batuaren domekia ospatzen dugu, eta odiru batuketa haien alde izango da, gosearen kontrako kanpainaren aldeko izango da. Baina orain grabatzen dodanien, urdezko ma Virginia daukagu geugaz. Eta uste dut momentu aproposa dela, gure gaixoen alde otoitz egitea. Eta gaixoaren alde otoitz egiterakoan, ikusi behar dugu eta pentsau behar dugu, geube, Samaritaren onaren antzekoak izango behar gariala. Jangoekoaren eskuetan dagoana, geube, zaindu behar dugu. Eta horrezegatik, lehenengo irakurgaian, Ziraken liburutik irakurritakoa, ikusten dugu gauzak onena zer dan. Non bilatu ahal dugun gauzarik onena. Eta galdera hau beti dago gure buruan gora eta bera, eta anistasun handia deko erantzuna emoterakoan, baina kontutan hartu behar dugu, non kokatu behar dugu gauza ona. Non kokatu behar dugu eta non bilatu behar dugun. Eta horretarako, geuk pentsau behar dugu, non dago kokatuta, eta gure askatasunean dago kokatuta. Eta zergatik dinot, gure askatasunean dago ala kokatuta. Holantxe adierazi behar dugun, geuk nahita egiten dugula, ez dugula derrigortute. Otoitzen zer ikusiko gu, nola gure askatasunan azkenean dago, azken momentua, baietza ala ezetza moteko. Ona edo txarra iteko, gure askatasunean. Eta geuk Jesusen antzekoak izan nahi bagara, Jesusen antzekoa egin behar dugu, gure askatasunarekin. Askatasuna ez da helmuga, askatasuna da bidea. Bidea zeo handiago bat, gauza handiago bat lortzeko. Jangoekoaren borondatia betetzea. Eta hori da guri tokatzen jakuna. Eta zein dugu pentseu, askatasun edo legie helburu badala ez. Helburua ez, bidea da. Helburua da jangoekoaren borondatea egitea. Eta horretarako, gauza onak egiten dugu zanean, ezin dugu pentseu derrigorta egiten dugulako. Ez, nahita egin behar dugu. Gure nahiarekin adierazi behar dugu jangoikoaren ondoan gauzela. Eta holantxe da, bide bakarra jaunarekin egoteko eta lagunurkoarekin egoteko. Horrezagatik jangoikoa eskatu behar txagu, gure askatasuna. Baina baita guk jakin edo lortu behar dugun besteen aldeko gauzak ikustea. Eta hau da, gehien kostatzen jakuna. Besteen aldeko gauzak ikustea eta egitea. Eta horrezagatik jangoeko eskatzen txagu, gure ondoan egoteko eta ugagaz bizitzeko. Jainko, bioz garbi eta zintxoen gan biziko zara lagindu dozu, zeure grazari esker, engeizu zure bezileku izateko gai. Eukaristia azten dugu jangoikoaren leialtasuna beragaz, egun gura da benegaz, eta baita bere maitasunezko itxaran aldia be seme oparoen gandik, jangoikoaren promes da askatasuna, zuzentasunetik eta simpletasunetik bizi dana. Kristok berak egin eban moduan. Jangoikoaren mesoen osotasunare eroanez. Kristok egin eban bezala. Onerako guztirako jangoikoaren grazia behar dugu. Kristoren benetako jarraitxala bizala bizitzeko. Kristoren guan bizten izten desaigun, hau da, jangoikoaren txat templu duin bihur gaitezan. Hau da, espirituaren templu izaera bere benetako dimensio eroan dezagun. Honek jauna garbitu gaizala eta erabarritu zure nahia betetzen dabenentzat, itzain daitela betiko sariaren iturri. Otoiz honetan argiago agertzen da ospakizun espirituala, fedunen barnekotasunera heltzen gaituelako. Eta gugen gizabihotzean jangoikoen asmok egiten dituelako, begrazia komunikatuz barritzen gaituelako. Jangoikoak bere askatasunaren jangoikoan nahia betez bizideranei eskaintzen dutzen betirako sari hori. Eskuratu ahal izateko, maite izan zaituen nik maite izan zaitua dan bezala. Hau bete behar duguta. Zeugandik dugu bizitzea, mugitzea eta izatea. Eta gorputz honetan bizi garala ere, egunero sentitzen dugu zure maitasun eta betiko bizien hasieran ere, badaukagu,
eta Jesusin artetik piztu egon espiritu lehen doa edogunok. Badago itxaropen betiko salbazio izango dugula Pasko misterioa. Urtean zarreko domekako 6. prefazioa, betiko Paskoaren agiria. Prefazio honek bere izen buruan evangelio gazko harremana Pasko eternaren jantzia erakusten duzku. Legea, osotasunera eroanez, jaunaren nahia betetea besterik ez dana. Betetasun horrek jangoikoaren bizitzara mugitzera eta existitzera garamatza. Hau da, gu guztiok garan bezala, jangoikoaren aur izatearen edertasunaren benetako betetasuna erakutsiz. Betetasun hori, badagun jangoikoaren maitasunean mugitzea da, eta etorkizunezko bizitzan betetasun izango dugu. Zerrenda horrela gozatea espero baitugu. Pasko eternalaren zeinez Espiritu Santua primizia baita Kristo guk, baina lehen egin dagoen bezala. Besterekiko bizitzan bizitza deitua gauzenak. Besterekiko bizitzan, bizitzagaz konpartitzea tokaten jako. Jauna, zerutarogi osasungarri emon duzkuzu janari, egizu bilatu da eguzara geuk ere beti egiazko bizia moten duzkun ondasuna. Otoitzonek erakusten duzku gure helburua. Betiero katasona emon eta orain biztena jasi behar dugula. Zeruko gozamen horiek jangoikoagaz eskutik helduta eroan behar gaitue. Beragaz bizi ahal izateko eta munduaren erdian egona ahal izateko. Gutako guztioi betierako bizitza ziurtasun duzkun horren bile. Segurtasun hori jangoikoaren maitasunetik eta haren urrikamendutik sortzen da. Zeinagaren eskuetan jartzen dugun guztia konportzen baitu. Lotzagaitik edo birurgaitik jartzen ez dugunak ez baikaitu ura jartera behartuko. Itxe dezagun jangoiko ere berangandik eta urkoaren gandik urruntzen gaituen guztiak sendatzen. Aste hona izan, jangoikoa bedeinkatu zaizala, eta datorren astean ikusiko gara.